Bueno, atxalde ondan hoi, eskerrik asko, etortzeatik. Urtero bezala, Moxixatzenek aurtene kulturaren jiran, ekitaldi sorta ederra antolatu du, eta gaurkoa da horietako bat. Euskera Batua eta herrizkerak gai hartuta, Juan Luis Zabala eta Iñaki Segurola gonbidatu ditu Moxixatzenek eta hemen daude biak, zintzo, utzik egin gabe, solasaldi, mahai inguru honi ekiteko prest. Baina gaurko hitzaldia kokatze aldera, asko jakingo duzue, seguruenera, honek baduela atzetik bere istorio txikia. 31 eskutik blogean, Zabalak idatzitako Batutik iesi artikulutik dator hau guztia. Euskara Batuaren eta herri hizkeraren inguruan gogoeta mamitsua plazaratu zuen Azkoitiarrak, eta berehala etorri zen Segurolaren erantzuna, hortxe piztu zen eztabaida bizi-bizia, sano-sanoa ere bai, eta berotasun hori aprobetxatu du Moxixatzenek gaurko hau antolatzeko. Aurkezpen handirik ez dute behar, biak, baina labur-labur, hitz-bitan, Juan Luis Zabala, Azkoitiarra, filologoa, kazetaria eta idazlea, liburu asko idatzi ditu, genero bat baino gehiago jorratuz, berriako langilea eta kulturaren eta hizkuntzaren jiran, hor dabil idatzi eta idatzi. Iñaki Segurola ere, filologoa, idazlea eta hiztegigilea, Azkoitiarra hau. Honek ere hizkuntzaren bueltan hainbat liburu eta artikulu idatzi ditu, gogoeta mamitsuak utzi dizkigu eta eztabaidarako bideak zabaldu ere bai. Esan bezala, gaurkoan, Euskara Batua eta herri hizkeren inguruan arituko dira. Gidoi handirik ez dute behar, baina pare bat, hiru bat galdera prestatu ditugu, abia puntua emateko saioari, eta eurek markatuko digute erritmoa, eta zuek ere, edozein momentutan, parte hartu nahi baduzue, hitza eskatzea, libre duzue. Eta, hasi ingo gara, ezta? Lehenengo galdera. Batutik ihes egiteko joera aldago. Euskara Batua arrotz, altzaigu. Zergaitik? Idoiak esan duen bezala, idoiak ez. Batutik ihesi izan Juan Luisek idatzi zuen artikulua, dalako Tamaik eskutik blog hortan, eta nahi titulua oso esanguratzu itezat. Nonbaitetik ihesi baldin badabiltze da toki hori dalako berez egon bergenduken toki naturala, ezta? Horun ihes egite dugu, egon berdeun toki batetik egiten dugu. Ihes, eta toki hori batu da. Gazteko, gogorri nabaldima gazteko, hori ez dala guretzat. Garbile da, hori guretzat ez dala batu, ez dala eoteko, hitzeiteko eta bizitzeko toki naturala. Eta hori nahi gogorra itezak, nire pelarretik gogorra itezako, esatie toki ez natural batetik igesi gabiltzela. Niretzat, berdin esan lehike igesi gabiltzela geure herriko euskeratik o zeratik, baina batutik igesi ibiltze hori horrek nire ustez esan nahi du batu dela gure egoteko toki, gure hitzeiteko gauze naturala, normala, markatua bide beste gabekua. Eta guretzat ez da hola. Guretzat zer da? Euskara ondiken bizidan tokiletan, batu ez da gure ahorako egiten den gauze natural bat, eta ez du konsegidu, ez du lortu izaterik. Eta ez dut sekula lortuko dunik. Zeratik, hizkuntza bakoitzak bere pelikuli dagoelako. Hizkuntza bakoitzak bere pelikuli dagoelako. Erderiek Kastilanuk lortu du nolabaiteko batasun bat, eta era batea bestea, batasun moduko bat, eta erdera batu ofizial hori erdi naturala haiti jendiei, gutxi gora bera. Frantzesak bai. Baina euskerin pelikuli ez da hori, italianunare ez da hori, eta alemananare ez da hori, eta hebraieranare ez da hori. Eta jendi gaine igesi dabil. Eta idazten jendire igesi dabil italiano batutik, hemen historieta, tekniku izan eta esko luzalike. Nolabaiteko aspermen bat bezala dago, eta nik uste hori naturala dela, batek hizkuntza bat hitzeiten baldin mau, eta bere ingurun hizkuntza bizi baldin mau, ahoz da, belarriz da bilotzez, batu estandar hizkuntze ofizial hori, azken batin zer da, dialektu artifizial bat, eta horreak jotze deu, jo berdanin, baina horren azpitik bizik dago beste zerbait. Da euskerin kasun ala da, euskerin bizidan tokiletan ala da, eta igual erderaz da frantzesez, kastilanez da frantzesez eta imeste, baina euskerin kasun uste ala dala. Orduan gu ez gabiltza hortik igezi, hor gaude,
eta isildu naiz. Bueno, nik hasteko esango dut naizela sentitzen gaian aditua, nik idatzi nuen nire esperientziatik. Eta nire esperientziatik erantzungo niokeena Iñakiri da, ni Batuan bizi naizela, eta nire ingurua Batuan bizi dela. Egia da, nire kasua igual ez dela bakana dela, edo ez gehala asko igual Euskal Herri osoan ere, ni bezala Batuaren inguruan hain modu, ez dakit, Batuaren bizimodu naturalak inguratuta bizigianak ez gara segura asko hainbeste. Esan hortatik ni, kasu bereziare banaiz, ez da, berrian egiten den lana, familiare euskalduna dut eta, esan Batuan iziten dela gure etxean ere, más o menos. Ez dakit, karo, beti Batua zer da, eta bar. Orduan Batuan bizi naiz, eta nire ingura Batuan bizi da. Zarauztarra daude adibidez lanean, baina, egiten dutena hain dago gertu Batutik eta hain, ez dakit, netzako hain da Batua. Ez dakit, orduan, egia da, nik esan duenean jendea Batutik iesi ikusten duela. Igual ez nokan hainbeste buruan Azkoitiko jendea edo Azkoitin, ez dakit, bebarrue deitzea, webarrue deitzea webguneari, edo deitzea bebarruko jarduna lexek antolatzea. Zer, kimen hori dira nahiko herrikoak eta, ulertzen dut hori. Baina ikusten hon, adibidez, badago antzerki obra bat, gaur behiratu behar duen izen gura, baina ez da behiratu ez naiz goratzen justu nola da. Oihartzungo talde bat egin du antzerki obra bat, ogilik karritzun umie edo ez dakit nola da, ez? Horrega atentzioen maten ziren, ez? Orduan, esan nahi nuna da hori, ez? Ni, kontatu ben nire esperientzia gaur entzun dut irratian Lorsei taldea, ez? Arratsaldean jarri dute nola da, kantu kontari saioak. Eta goizean gogoratu naiz, pentsatzen gaurko kontu honetan, Batuarekin izan nuen lehenengo talka izan zala justu 6 hitza, ez? Gogoratzen naiz, gure kasuan erderaz ikasten genuen, eta euskera burpeko 3. asignatura bat zan, eta Mikel izeneko irakasle bat, segura asko ezagutu duzuen. Euskera batean zitzaigun eta lehenengo lekzioa zan zenbakiak. Euskera asignatura hutsa zan, eta zenbakiak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 esan zuen. 6 horrek txok egin zuen nire ordura arteko euskerarekin, ez. Baina gero, nik txoki hori bizi izan hon, ez? Baina gero nire esperientzia izan zen, kontatuko dut horrein poliki baina, handi pixkatera filologia ikastera jo nintzen, eta gogoan daukat, Gipuzkoan hartuta, goiz iritsi nintzela lehenengo egunean, UTG-a, eta goizeko 8etan baldin bazan eskola, nian nintzen 8:10 gutxitarako, lehenengo eguna, karrerako lehenengo urteko lehenengo eguna. Lehenengo iritsi nintzen. Etorri zen ikaskide bat, gaur egun ezaguna da, Joseba Gabilondo, Michigan Unibertsitatean irakaslea eta euskal literaturan gaur egun kritiko nahiko astintzailea, ez dakit. Baina ura ere juntzan nire zela, bigarrena bere iritsi zen. Urretxon jaioa da, baina Errenterian ikasia, eta euskara zitzaidan. Eta niri naiz eta euskal filologia ikastera jun, erdera zitzaidan hitz egitea. Ni ordura arte, Azkoitiarra etzan edozeinekin, erdera zitzeiten nuen. Etzegoen ohitura hori, gaur egun hori gaindituta dagoen horri batean, ez? Baina orduan, euskara gure niretzako behintzat, niz naiz ikastolan ikasia, eta nire belaunaldia hasi zen euskara galtzen, eta ikastolagatik izan ez balitz galduko zuen beste herri batzutan galdudan bezala. Niretzako behintzat, eta gure hartan erasko egiten genuen erderaz, euskaldunok. Eta kanpotarrekin erderaz egiten genuen, eta gaztetxeko garaian ere, igual hasiko ginen andoaingoekin eta euskeraz, baina oso normala zen euskaldunak izan garen kanpokoak erderaz egitea, lingua franca edo Azkoitiarra etzanarekin hitz egiteko hizkuntza hori izalako, ez. Gero nire kasuan, filologia ikasi nuen, eta neurri batean urruntzen hasi nintzen Azkoititik, eta bai filologia ikasi nuelako, eta bai lanbidea
horretara bideratu nindulako, batua izan da urte askotan nire medioa eta nire aberri linguistikoa edo nire inguru linguistikoa, ez? Orduan, nahi iruditzen zait batuak berez baduela, eskaintzen duela aukera, humorerako, adierazpen bizirako, literaturarako noski, eta era guztietarako zerrako, baina ez dela, behar bezala, baina ez duela lortu horretara iristea leku askotan, ez? Horregatik esaten dut, ni bizik dudan ingurua oso kasu bakana dela, edo segurazko, ez da oso soziologikoki oso zabaldu, ez? Arazoa zein da? Arazoa da, nire ustez, batuari egokitu beharko litzaioken lekua erderak hartzen duela, ez? Orduan nik ikusten dudanean, emakume Oiartzun horrek antzerki bat idatzi dula eta jarri dula berea egiteko obra hori Oiartzungo euskarari ibili duela, nik uste hor bera ez dagoela, hor plantatu duen borroka ez da Oiartzungo euskara batua baizik, Oiartzungo euskara erdera, ez? Hau da, batuari esaten zaion hori, batuari egosten zaion artifizial, pedante, intelektual, gauza horietarako arazoa da, esaten digu batua dela, intelektualena, artifiziala, faltsua, ez dakizer, baina hizkuntza hori behar dugunean erderara jotzen dugu. Eta orduan, batuak ez du lortzen naturaltze bat, edo ez du lortzen, nik nire inguruan sumatu dudan naturaltasun hori, batuaren erabiltze natural hori nik nire lantokian eta etxean ere, eta inkluso, esango nuke, umearen eskolaren inguruan, inguru euskaldunean, sumatzen dudan batuan, ez dakit zenbateren edan batua, bere koloreak baditu, baina desde luego idazterako orduan batuan idatziko dugu, eta ez dugu planteatuko ogirik ekartzen ez duen umea jarri beharrean ogirik ekarri itzun, ez? Orduan, nik uste batuak baduela, eskaintzen duela aukera hori, baina ez duela lortu. Eta ez du lortu berari zegozken espazioak diglosiaren erruz edo erdera beranatu ditulako. Indala gutxi atera zen azterketa bat, ez dakit masizatzenek edo askoitiko biztanen kultura ezagutzak eta zaletasunak eta irakurri, bustoko edo irakurketak erderaz egiten dira askoitian ere, gehienak, ez? Eta goera ideala izango zen, herrizkera bizirik eukitzea, baina hizkuntzaren erabilera, esan dezagun jaso, intelektual edo ofizialetarako batua izatea eta ez erdera, ez? Orduan, arazoa ez da herrizkeran kontra, arazoa ez da herrizkerak eta batua, herrizkerak eta erdera, ez? Beretako burruka hori da, eta batuak ez da burrukan sartu ere egiten horre handi batean, horreko askotan bintzat. Eta eskoitean asko gertatzen dela hori, ez? Hori da, pixka bat, esango nukena. Nik uste hemen pertsonatik pertsona aldik daudela. Nire zat batuk ez du sekule lortu, ezat gauza naturala izaterik, binez. Ez Gasteizen bizi izenet, bizi, erdi bizi. Ez Gasteizen, ez Donostien da ez horreko, inun ez du niretzat nire ahorako ez da sekula ezer naturala izan batut, ez lortu bizilen batun itzeitek. Ez da Gasteizko, euskaldun, eskazenan belarri ere, ez dut asmatzen, zindet, nire barrun bada ez ditena usten batu niten. Ni batu nintetan toki bakarra irratile izan seguru asko. Irratile nintzeitu nien, txuara berako batu bat, beti izaten jo nik irratikoei eta argitaletxekoei nik batu baina euneko 75, euneko 100 sekulez. Adibidez, nik ezin dut handi idatzi, ze barruk ez dituzten, nire barruk ez dituzten handi idazten, eta bakit handi idatzi horar ez nik automatikoki esan eta idatzi handi idet bastar guztietan, ze
Badao zerbait ez ditena uste den hori zeratzen, eta beti negoziatzen da irratikoekin, negoziatzen da argitaletxeekin utzik baldik, bai utziko jat, bale, konforme. Eguneko larrogei betetzetxeat eskualtzaindien arauek, bai, eskualtzaindien arauek eguneko larrogei beteko txeat. Oiruta maost, eta aldala, tire gutxillo. Hori dek, ik lortu dukan bezala naturaltasun bat batukin, sekulu ez dira lortu, naturaltasun bat batukin, harreman natural bat, ez dira uste sekulu ingoenik nire aurako eta belarririko. Aurako bintzetez. Gero idazte kontu hori, batun idazte ditu gauza, baina nik adibidez harriko nik ondarruko kasu, ondarru entzeko ohiture bat, ohiture naturalak gauzak ondarru torrez jartzeko, eta kartelak ondarru torrez jartzeko. Zerat, ingleseko klasik motetxuaz. Hori, normala. Zeatik, nonbaitetik iesi gatxabiltzek, ez, deko zen natural bat. New Yorkeko rapper batek, ai, ham ezateztun bezala, zeatik, ai, iz. Zeatik, alakalako, eta potrotan jartzeziko, barutik gertetzeak, eta punto. Eta etzeok batasun eta bat izen berramen da ontzea hori. Dana bat, era batera, dana... Etzegiat, neurriz fuerako bat izen berra hori. Eta gero nire guten problemi da nik erakundi, zaniat euskara batue bultzatzen, asmatzen erakundi hori euskaltzen dira, klaro, barrotik ezautzetela, eta bakitela gauzaik nola iteien, eta, bueno, nik tautan tokile, detaile teknikutan sartzeko, eta ze bide txar hartu duen azkenengo batu izeneko horrek azkenengo 15 urtien, nola hasi izaneko ondo, eta nola hasi izan geruta kiskilotzen, da geruta zatartzen, eta... Bueno, bitzetan esateko, oindala 40 urte euskara batu hasi izanin, hasi izan bide naturaletik o simpletik. Osa, idatziko esan testu, eta ez zan idatziko inguruko hizkuntzetan bezala, ekizekin, ekite, isate, ez. Idatziko esan testu, eta idatziko esan, fonetika natural bat edo zera bat. Bueno, oindala 15 bat urte, horre ontzan bide zera bat, estatu kolpe bat ontzan, ez dut izenik izango. Eta hasi izan, derrepente, subjektu eta olako gauzak sartzen. Hori da, euskara batun, hasierako espiritun kontrako estatu kolpe bat, antzar. Pneumatiko eta olako gauzak idatzi behar dira. Bizuten bezala, ez da, pneumatiko, kotxeko erroerak, autoaren pneumatiko, joder, porkulo mateu, ez. Ni ez nabil, ez. Eta ni bakit, ze jendekin duen hori, eta nola, eta ze pausoin ditu, eta bakit, barotik ez dut erakundia. Eta bakit, ze kakada nor barun, eta ze ego dauden, da ze txarki dauden. Azkenengo modi da idatzi da, ez bako izuten immigrazioa bi emekin idazten da. Bueno, hori da, hori erabakizu nahi, zaren joan, agarra jotzen. Oindala 40 urte, erabaki bat dima zen, NP eta NB idaztie, gero ez dago, ezin lehike idazti erabaki, ez tokatzen da NM. Fonologi pixki dagoenak eta konsideratzenak ortografia dela hizkuntzen zerbitzure dagoen zerbait, eta ez alderantziz. Hori ez dago itik. Erantzune, tokit akademik danak itetxe gauzak eski eta, zingo zau, hori da. Ondo gizatzu barretik historia eta ez dagoet bat epedik. Giruta gutxillo. Eta horren ere dosis hori, batu darriotzen abentokietan, laroiz baldin mazabilen lehen, bera eta bera dihue. Eta gero, lehen esan dituten gauzek, batasun sakratu osuntu hori, histori franko-espainola iruditzatela askotan, inglesa ez tala hola, italiano eta gutxillo, eta, badela joera batzuk, batasun sakratu horren kontrako jori, eta hizkuntzi bizi daun neurrilean, hori gauze zango dela. Hizkuntza estandar ofizial horren kontrako zer batzuk egitea. Eta beste, esaten ez danekin behar da zerre baizik, eta, dala bizitzi eta goitik datozkigun aragu goien arteko, buruke bat, ontxe alde onta, ontxe bestea, ontxe zehara, baina ez daula zatik, men, batu erabili behar da, men ez da erabili behar, ez dakit. Idatzizko gauzetan ere, badago joera bat. Eta ni beti ondarru etortzen zaz, ondarrun oso gauze zabalduteko gauze bara, kartelak eta gauze ondarru talez idazti, Eta gero jende horre badaki batu idazten idatzi behar da nien, kontuz, hori nala da. Baki batu idazten, edo niko batu idazten. Dana da, ulertzat, Juan Luisek esaten dituen gauzak eta arrazok, irutzat ondoi dela euskara batun
tratik ondina dela, euskara naturala edo euskara bizile baina bello dela erdara batu. Erdara dauken pixu eta dauken sakralizazio eta dauken prestigio hori dela kontratik ondina. Dunian honek arret, hona faktura bat, euskaraz desentitzietan herri bateko faktura bat da, eta jartzen faktura honetan. Orden de trabajo, número, fecha, nombre, eliminar virus, formatear, instalar antivirus, guardar datos, fallo hardware. Eta gero, bueno, jartzeko izena, eta data, eta holako biru gauza errex, eta gero jartzeko causa arazoa, se calienta y saca ruido, mirar disipador lento. Hori jartzeu, causa, dendako jabiek jartzeu, se calienta y saca ruido. Bueno, alberderaz ondoak gilenak, izan dibe, ez dala hola zaten, bez da meteo, dala gilean, saca, baina, bueno, saca ruido jartzeu. Gero jartzeu, trabajos realizados egin dago lanak. Eta tekniko gaztiek, idatziteko da. Disipadorie behituta garbilezeok. 3 ordu bideukin eta berotu bai, baino zaratai ez. Moitzeakun emateik ventiladoriek olgure pixket dakela. Fecha finalización, fecha inicio, total apagar. Bai, bueno, honen aurrinik alde batetik honek zezatigu. Honek zezatigu herri hortan, bueno, garbile eta hola zen da, pista que llevan berriz harreteko den. Bueno, txarria nazi zenek da. Txarria nazi garbile ezatea. Eta turkile ezatea. Alde batetik, honek esan nahi du, hau ez da gertako Hernanin, ez da gertako Tafallan, ez da gertako Zumarran. Hau gertatzea euskide pixkida hondigen, bizidan toki batit. Alde batetik, posgarretia da ondo dago. Oso ondo. Baina, hori ere, konturatzen naiz. Hau idatzi duenak, esan du, zertago jarri durenik pentsatzen hau, zera, bestien, nola da, hartetzieten bezala idatzi eta punto. Alde horretatik, iesi moruko bat, bai, baina ponieten atxiganek. Guztaita zitek. Nahi jat igual euskara lehor akademiko hori, baina hau haitzi, Aldi berin konturatzen hau, ezke bilek dituk, aldi berin konturatzen hau dela, ezaiteko moru bat, eta baina zertan, zigarrenik arauek eta disipadori nola zan betan, txegia ze, olguri, osea, rarra, osan danten nigo zik eta punto. Orduan... Hori idatzi duenak, erdera batuan hori idatzi duzen. Bai, segurazko bai, hori dek, bai. Eta kriston importantzia jema hozi joan, batun ondo jaztik eta letra danakin, eta beta U eta oianak bere ondo jarrite, eta kriston importantzia jema hozi eta euskari ez hori aladek, hori nire aitortziat. Hori aitortziat, bueno, hori adibidez herri hontan bertan, barri hau betizeok, bueno, garajeanetan jartzeik ibi iraunkorra atxekin bado permanente. Vale, oso ondo. Orduan, ortografilekin, ibi iraunkorra berez, bueno, hitz zabate ino entitzezun hitz bat, berez ez liki jarri ber, ibi iraunkorra jarri ber liki, pasabidea, gutzi libre, nahi gamezela. Baina, bueno, jake ibi jarri eben da, bueno, jakin, ibi atxega betek, bueno, askutio zuzek, ibi iraunkorrez beteta. Orduan, hizkuntzen arteko simetrile o berdintasuna. Ortografia ez digin bale ez digin porta, baina ez digin porta ez euskerintzat eta ez erderintzat. Orduan, jibi iraunkorrak urtitan, zei hor baldin madu, nire galderidek, bado permanentek, badok bekin, zemat irango luke. Igual, azte betere ez, izango luke, hau eskandalo bat, eskutien arteko liki, diario V, notiziaz de jek arteko liki, portada neonun baiten esan ez, en Azkoitia, no sé qué, se escribe bado con B, eskandalo bat. Baina, bueno, jibi iraunkorra atxekin, hortxe zeu urtitan, da etxo berrienetan, alazeok, jibi iraunkorra atxekin, da ez kezarri hartatzen. Alde hortatik, zeok, desberdintasun bat, kontuz, erderaz letran behar bezala jarri, eta gure humik jakin ezabela erderaz beta ue berizten, favorez, baina, bueno, eskaz, zeko laga importantzik. Por cierto, beta ue beriztik eta binungo zein didek, azkenengo bosteun urtitan erderaz, baina, bueno, ondituko proposamen asko hori aldatzeko eta hori kentzeko eta bar. Lehen esan eta bezala, ortografide hizkuntzin zerbitzurek jarri ez, da ez alderantziz. Ez, horren inguran, ondarrotarroiek
idazten badituzte kartelak horrela, baina ikizan deken bezala, baldin badakite batua kontrolatzen badute, zait, horrek ez dit ezin egonik sortzen, eta horretik esaten honez, hemengo kasuan ere, batez ere herrirako diren ekimenetan, oso logiko irutze zait hori, ez bebarrue, edo, bertako hitzak erabiltzea eta hori. Baina, uste blogen azaltzen adibidea zala, Markinako Abarka antzerki taldeak, antzerki horren izenburua jarri zion Biba Zorrixen izurritie. Gero, behiek ere zuten, batzutan jartzen zuten, batuan gerestatzen zuten Markinarrez, eta oso, ne harritu egin nindun, Markinatik kanpora eman behar duzun obra bat, normalen eritu zait batuan egitea eta izenburua bintzat batuan jartzea. Gero, aktore egitzen dezakete bere euskerarekin, baina, niri bintzat, askoitiko talde batek sortzen du obra bat, eta deitzen dio, kulturetxeko, leheno esan dugu nintzen bebarrua, ez dakit. Baina, normalena eritu zait, bintzat, zure herritik kanpora joan behar badezu, batuan egitea, eta batuak izan beharko lukela ez dana, eta da hori, benetan, Euskal Herri osoan nolabiteko indarra eta ezagutza eta daukan modu bat, eta ez da. Hori da arazoa ez da kartelak bertako herri hizkeran ere egiten direla edo herriko aldizkarietan norbaitek bere herriko euskeran idazten duela baizik. Askotan, edo gehienetan, horren atzean ezjakintasuna dagoela, edo batuarekin ezen oso sentitze bat. Zergatik, batuak ez duelako lortu bere asmoa, eta bere asmoa zen herri gehienetako edo kultur hizkuntza normala izatea eta zabaldu izatea, eta herrien arteko kultur hizkuntza izatea. Eta hori ez du lortu, papel hori erderak mantendu dulako neurri handi batean, ez? Eta arazoa hori da, arazoa ez da, leheno esan duguna, herri hizkera eta batuen arteko zera baizik. Batua, burruka horretik kanpo gelditzen dela eta beti dagoen dikotomia da, edo erdera zengo dut, edo herriko euskera nengo dut. Batua zertarako, ez edo... Eta hori da arazoa, eta batua nik uste berez, hizkuntzak, nik uste hori ja esan beharrik ere ez dagoela, euskera ez dela beste hizkuntza zailago, edo kapazitate gutxiagokoa gauza dirazteko, edo gauza berarekin egiteko, ez? Baina ez du lortu bide hori. Hor, seguru asko, Iñakik hobeto ezagutzen du batuaren historia eta seguru asko ez da ondo jokatu batuaren, euskaltzaindiaren edo batua eraman dutenen aldetik, eta orokorrean iruditzen zait, zabaldu dan ideia dela batuaren oso ideia itxia, ez? Eta, lehen aipatu den nire ingurua eta berriakoa, eta adibidez, nire ustez, berriako zuzentzaile taldeak ere hor gehiagizko estutasunez jokatzen du, eta badago alako, ez dakit, azken finean hitza igual ez da onartzen, baina garbizalekeria bat, badirudi batuan idaztean, ez dakit, hitz asko ez direla onartzen, forma asko ez direla onartzen, gero Amuriza justu kontrako bidea egiten ari da, seguru asko igual beste motura eramaten du kontua, baina ni orokorren ados nago Amurizak esaten dituen gauzekin, ez? Hori, adibidez, ez dakit, ambiziotsua esateko, ambiziotsua jarri eta zuzentzen badizute eta jartzen badizute handi nahia, niretzako etxeak gauza bera esaten ari, ez? Eta orduan, ez dakit, estutzeko joera horrek ere uste ez diola mesede egiten batuari, eta orduan, azkenean batua estutzen badegu, segura asko, batuaren eremu ere estuago izango da. Eta erresago izango da, jendeak esata, zertako sartu naiz horretan, egingo eta ateratzen zaidan, ez? Eta gero erosotasunaren kontuan, niretzako askoitearaz idaztea, niretzako da oso gauza zaila. Behar, eskatzen du sekulako lana. Ez badezu egiten, hori, segita, edo que salga, ez?
Nik probatu izan eta askoiteres idaztea, eta nolabaiteko seriotasun batekin, nolabaiteko ez dakit gutxieneko zentzu batekin askoiteres idaztea oso zaila da. Eta hor da nik uste, lukela gauza horietarako hizkuntza natural bat. Eta natural bat bildurrik gabe hartzen dena, eta ibili beharrik gabe, ez dakit, esango dut, ez dakit, bildurrik izan gabe hitz maileuak erabiltzeko, bildurrik izan gabe aditz forma diferenteak erabiltzeko, ez dakit. Eta nire ustez, kontzepzio hori, bildur hori, ez da gainditzen, eta gainera, segura asko, eta esaten dut, nire lantokien bertan ikusten dut, hartzen diren erabakiak kontrakoak dira, askotan ez. Eta gero, jakik esan duena, Italia eraz, segura asko idazlek ies egiten dute batutik, bai, baina batu bat badutelako, eta badagolako batasun bat, gutxieneko bat, nik ez dut ezagutzen kasua, baina esaten denean, bai, idazle, Europako idazle asko dira, bakoitza bere hizkuntzatik ies egiten, bai, baina badutelako ja minimo bat, guk ez daukaguna, guk daukagu oraindik batua, hori, erderaren lekua hartu ezinik, eta askoiti bezalako herrietan argi ikusten da hori, ez, fakturen kontuetan, edo, irakurtzen den prentsan, edo irakurtzen den literaturan, edo inkluso egiten da musikan, ez, punki garaia gontzanian, punki talde guztiak erderaz kantatzen zuten, ez, igual beste komponente bat dago, ez da, rebeldiaren edo transgresioaren adierazpen bat ere izan daitekeela. Eta, gainera hori ere baduka kontra batuak, da eskolako hizkuntza, eta jende asko eskolan bakarrik ezagutzen duena, eta, hori da, horreiken, segura asko, txarrena, zenbait kasutan gustoko izateko edo eroso sentitzeko, ez. Orduan hori, pixkat ideia hori da, ez. Askotan esaten denean, batutik ies egiten denean, arazoa ez da batua bera artifiziala dela, faltsua dela, eta baizik. Ez degula lortu, batu hori modu natural batean bizitzea, eta behar degunean arrizkeratik gora egin erderara jotzen degula. Nik adibide kurioso egin segitu bat. Ondarrun, beti Ondarrun egiten naiz. Ondarrun, ino guzti baino gertu da mendik, gure mapa mentalien kostalde jotze benin beti da Zumaire, eta ere zautza, baina zautza Ondarrun junten moren nikoli bat, animatzea dituztet Ondarrun egin jotea. Ondarrun euskirin erabileri, erderin erabilerik erari jetxira, azkenengo 5 urtetan nire Ondarrun egiten hasi nintzen nien, ondela 5 urte askoz gilo itzen erderik hori ez da erderik egiten, oso gutxi egitea. Egin izan da jendik galdindu, kanpotik etorreko jendik azkenengo urtetan, desente galdindu, lanatik eta adibidi da. Neskako eskor bat, Ondarrutarra, ama Ondarrutarra eta eti inglesa ustet. Ezemat hizkuntza aski neska horrek bere hitzetan esan da. 3. Berbaitzen dut inglesin, euskeraz eta batun. Esan nahi dut, euskeri bizian herrietan batu ide beste hizkuntza zela, sentitza dela. Eta baina izaten nahi izan bezala eskolako hizkuntza zara bat, baina hau neska eskor bat, honek kokojanik eta segi bili. Inglesin, euskeraz eta batun. Hola sentitzeitu gauzek, zein guzau. Arritzen hau esate ganin, askoitearrez ezin dekela idatzi. Nik, pertsonatik pertsona aldizeok, bat zein guruten muritzean oeztan, nik etxena azpitarrez idaztiat. Nik etxena idaztiat, mezuek, elektronikuk eta ez elektronikuk eta zera, nik egena, azpitarrez idazteat. Eta hundiztek mundu gozi naturalena. Batu baina desentez gehiago. Eta hori nola aztetan gehiago idazten, nik gilena, azpitarrez idazteat. Eta, horren, osimen hartetzei zer matek ez? Batukadaren batek, hartetzeik. Batukadaren batek, netzat batukada gaina horitek. Haitzetan bagoitzin dagoide batukai egota egena, ez da, zertadator batuka hori, Norun, etxakiat, oso normala eta oso naturala itzizitek
hiri ez bezala, eta orduan zeikat hor, diferentia besteik. Eta gero Batun historia eta Batun azkenengo bolarantako okerbidiek, zehatzakun, ez dira da jau, nik latinez furor proibendi, esatetena, debekatzeko amorrua, eta adibidea jarriko jat. Eskuatzen dira, debekatzik esatie, edo idazti, ze kristoitie, gaur menez orionak dira. Zerak, espresoki debekatu zet. Bueno, ni honetxean oso lantalde garai bateko euskara batuko lantaldetik eta bar, esati zaukedat, konbentzio initula, baietz, hori libre labra zaula, baino gehotzeki ze bazorretatik ja pasaute zaula eta berandu zaula eta debeku hori zaula atzea botatzeik eta hor segitu debekue, baina bueno, lortu nion konbentzitzea hori ez dela debekatzek. Zati debekatzea olako gauzek? Ba, korpusen izenien, korpus ino jainarteko idatzizko korpus hizkuntza hortan ez tegazaltzen da, orduan, etxok esatek, eta orduan, zer da? Bukauteko hizkuntza batek euskeri, etxok ez berrik asmatzeiken, etxok ez berrik sortzeiken, zori euskara sortuteko gauza batek, gaurren zoriona dira, niak idela ez tegazaten ez castellanos, ez frantzesez, da ez inglesez, ez tegazaten my birthday o mis felicidades, euskara sortuteko gauza batek, ez etxok esatek. Horren arabera, esan edik, euskari jende horrentzat, dela, bukatuteko hizkuntza bat. Behaiek kontrolatzeben korpus horren barrun zartzeana. Behaiek idatzite, ikusteben hizkuntze hori bakarrik dela. Eta hortik gertatzen ba, ez dakigu ez debekatu. Eta, klaro, ez. Nik usteak, batua iterakoan ez degula zertan euskaltzaindiaren arau guztiak bete behar, eta askoz, hobeto, jungo litzaiukela kontua, batuan gehiago idatziko bagendu, eta idazte horrek berak behartuko balo euskaltzaindia horrelako gauzak onartzera. Baina egiten duguna, askotan egiten dena da, alderantziz, nola batuan, debekatuta dagoen hau ere egitea, nik zertako sartu gain zorretan, eta askotan erreakzioa hori da, ez orduan. Batua hori da, behar bada igual, nekien ikuspegitik ikusita eta ikusita gizartean nola dagoen, igual da aukera galdu bat, eta igual hobe da batua, betirako, baina etzait iruditzen, hori ez dut esaten. Nekien ikuspegia jarretuta igual hori inberko genuke, ez, batuaz astu, eta saiatu herrietan euskeraz egiten, eta ateratzen da bezala idatzi, eta bar. Eta utzi herri hizkera, bera bakarri burrukan, erdararen konta. Berriro etortzen geha, benetako burruka hori dela, ez. Nik uste dut batua beharrezkoa dela, eta sinisten dut batuan, eta konbentzitu nago, Iñaki Euskadi Gatira juten zanean, eta Arantxa Iturberekin, Tere Belokidekin, eta nekean Peñagarrikoren Garikanorekin zegoenean, batua lasai bizi izala, momentu horietan bintzen. Edo ez? Mikrofono horri bai ez dela. Bade zuzen. Eta nire, igual egia da, lehen esan duguna, hori bizidez gehien bat berriako redakzioan, ez? Eta egia da hor, gaur egun zarauztarra dira nagusi, eta igual oso gertu dago zarauztarra batuetik, baina ezken nik ez da sentitzen. Ez dut pentsatzen batuan ari naizenik, edo... Eta gero esaten dira, galdetzen diaten eta nungoa naizen, esaten duten askoitiarra naizela, esaten batzek zeigantzen mantzen. Eta alde batetik lotxa eta pena ematen dira, baina bestetik, pentsatzen dut, oendik gordetzen, ondik kapasa naizela askoitiarrez ere hitz egiteko, ez da, igualdik ere, neskako eskora horre bezala, hiru hizkuntza dakizkit. Eta, baina, gaur egun gutxienez bi hizkuntza ikasi behar direnez, bigarrena batua izan dadila. Eta hiru baldin badea inglesa, eta ez. Nik segitzen dut pentsatzen batua beharrezkoa dela, eta behar dana dela batuari berari indarra eman. Eta adibidea ez da durutiz, Iñaki segurola da niretzat, batuari txinparta gehien ateratzen dion idazlea, edo gehienetakoa ateratzen diona, eta seguru nago hemen bat baino gehiago dagoela horrekin. Hau da, adierazkortasuna, umorea eta hizkuntzaren erabilera bizian, norbaitek batuan erakutsi badu hori egin daitekela, naiz da ahondi idatzi berdintzait.
Zer aditzak batuan daude eta atxiak gehienak bere lekuan daude, eta ez daudenak nahita ez daude. Baina segurula bera da, edo ez dakit, Patxiku Perurenak ere batuan idazten du. Nik ulertzen dut batuaren kontrako zera hori eukitzea, baina nik uste honena dela sentimentu hori batuara eramatea, eta ez sentimentu horretatik batutik ies egitea, idazterakoan batez ere. Eta, bueno, ez dugu bere izin baina hori, baina uste gehien bat, bueno, ez dakit, hitz egiterakoan nik ez niok inori esango batuan hitz egiteko, ez bada, bueno, irratirako, edo, bueno, igual, nahi ondo iritzu zait, ondarrutar bat Donostira joan eta ondarrutarrez hitz egitea, eta berriako erredakzioa etorri eta mantentzea bere euskera. Nik ez dut egiten, baina ondo iritzu zait. Ondarrutarra o Eibartar bat hortzen bada, Eibartarrez hitz egitea. Baina ja, idazterakoan eta batez ere herritik kanporako gauzak idazten direnean, nik uste behar degula batua. Eta behar degula batu horri bizitza eman. Eta segura euskaltzainari burruka egin, baina batutik bertatik, eta ez batua euskaltzaindiari eta berriari eta lau idazleri utziz. Batez ere, eta batez ere, badakigulako, idazleen artean asko euskaldun berriak direla, eta gaur egungo idazle puntako askok, niretzako, daukaten akats edo utxune handietako bat da, euskararen espresibitatean harrigarria da. Euskadi zai hasitako idazle askok, sekulako, ez dakit, antzeman egiten zaie, euskaldun berriak direla eta ez dutela hizkuntzaren espresibitate hori ondo ez dakit, dominatzen, ez? Orduan, ni plantatzen dutena hori da, batua beharrezkoa da, eta batua bera aldatu behar dugu geuk, askatasun hori emanez, eta Iñaki idazterakoan egiten duena, eta hitz egiterakoan predikatzen ez duena eginez. Nik igual gaia azkoitira ekarrita, nola bizi daitezke elkarrekin batua, gaur egungo gazte batek eskola amaitu berritan, zein espazioetan erabili beharko luke herrizkera, zeinetan batua, zertarako balio beharko lioke batek, besteak? Nik uste kaleko euskera aldala mantendu behar dela herrizkera eta hitz egiterakoan, ez? Hizketarako eta hor bai ez nukela jarriko inolako ez dut ikusten batuaren beharrik, ez? Ez bada hori, udaletxeko plenoan irakurtzeko ez dakit zer, edo ez dakit, ja, maila batetik gora behar bada oskoan ere, bai. Baina batez ere idazteko, nik behintzat, bueno, igual hau nire gauza personala da, nik idazteko behar dut, nola baiteko, ez dakit, araudia behar du da, baina, bueno, behar bada hola bitu eralako eta eskolatik hori sartu digutelako eta alfabetizazio horrela indegulako arau minimo batzukin eta ni hasten banez idazten badet Arrixe, X-ekin, baina hurrengoan, ez dakit, bueno, lehenengo gauza, Arrixe idazteko askoitan hasten banez, H-ekin idatzi behar dut, hemen H-a ez da euskaltzen, H-erik gabe idatzi beharko nuke. Dudaz jostu ezait jarduna askoitan idazten hasten banez. Eta, bueno, Facebooken da Twitterren egin daiteke hori, hori ez doa inora edo, nire alari inkomodet, ez zait erosoa egiten. Eta nik, baina Aitorrekin izan dudan korreo elektroniko bidezko harremanetan ere berak asko iteraz egiten zidan eta nik segura asko nahaztu ditut bi gauzak, baina netzako asko erosoago da batuan egitea. Eta saiatzea, igual, herrizkeraren aberastasuna batu horri erantzten ez. Hala neurrian eta espada, baina idazten egia, ez da. Eta nik netzako naturalena edo bihurtzea hizkuntza erabilera jasorako edo idatzirako eta ez dakit pixka jasoa den erabilerarako batua erabiltzea. Eta gaina hori baliatzea behintzat idazterakoan eta kanpoko euskaldunekin, eskoititik kanpoko euskaldunekin. Eta gero, eguneroko jardunean, etxe egitean, zaten den ni hor, txek izkiritzen ondarrutarrak, Donostian euskaraz hitz egitea edo behin gertatu zitzaidan bezala, Azpeitiko jardinero bat, multaz jartzeko udaltzain bati hasi zitzaion Donostian Azpeitea ez hitz egiten, nik uste dut zela ezer ulertu, baina, hori ondo irutzi zait, baina, badaude erabilera batzuk, nire ustez eskatzen dutena ja, minimo arautu bat edo ez dakit.
bueno, igual idazlea naiz eta niri gustatzen zait behintzat hori, igual, nire uste beharrezko dula, batez ere, bestela hutsune hori, lehen esan duguna erderak hartzen duelako. Bueno, zer egin beharko luke azkoitiar batek, gazte batek, bueno, garbi dago zer egiten dan, nik uste jendie mundu elektronikoen, mundu virtualin, azkoitiarrez idaztebela egiten bat. Eta gero, derri hortze benin, ez dakiz ze instantziko, ofizial bat itea, zanitebela, batun, eta ez da hola zatik, e-mailak, whatsappak eta ez dakiz zer, honean bai. Eta gero, erabili berdek udaltzain, izan dugu bezala, ezta? Ondala egun urte, askoitiar batek, askoitiarren ordin udaltzain ezatie, bai zengo guan, tipu herriti bi altzeko kone bi aldu berrik izan, porque galdin dago. Niko motibo izango guan, ezta? Askoitiar batek udaltzain ezatie eta ez merixo, ezta? Baina, bueno. Donostiko udaltzainen merixoa. Donostiko udaltzainen? Bai, klaro. Eta New Yorkeko, New Yorkeko merixu, eta jauzientu egiteko, zer da bezala, gizona, zer da, Bai gana Munipa ditu. Bueno, bai. Lehen uan azpirien aguazila eta hemen merixu, eta nahi du Munipa, bale. Edo daltzainak, hori dek, honek esaten bezala, bueno, euskirik hartu galu euskara batuen zera indar hori, izango ke, udaltzaina izango ke, eta erderin aldetik jonde Munipidek, eta arrizkeretatik jonde aguazila eta merixudek. Orduan, nun, zer, noiz, nola, nina bat erabitzen, aradutzen, esaten, zein berdan, zestan inber, zein ber luken, zez luken. Ni guztia joeri dela, nabarmena, bari, norbere herriko, euskadi bizian tokiletan norbere herriko zera erabiltzie, mezu WhatsApp edo mundu enten. Eta etzekiat erderaz, zer gertatzean, egin izan da, etzekiat erderaz bestiat uste, baina nik segurentxo bestizkuntza askotan ere, zara hola. Lehen zen duen adibideak, ebra, rusu bera, hori izteatetxe hau, italiano, badala joera bat, gauzak hartuko notan, egunerakotan ez erabiltzeko estandarrena, zera. Besta adibidea torri zatelen, hauen herridanetan dago Zero Zabor izeneko taldi da, ezta Zero Zabor, baina salgo zuen bakarra, nik izatetan bakarra berriz egon darru da, Zero Zabor. Zer dago Zero Zamar, zepazuri Zamarra ezatzeko da Zamar potu. Claro, tortzea bat eman, ez dut Zero Zamar, zer da hori eta jode, haiek izango burutik pasau egiten, Zabor, beretze, beri, eta gaina, erabailerin poderioz baita ezagune, eta joño, claro, bazaki hau hori dela, eta... Bueno, ni behin akorratzenak ikuina diskusio berriako zuzendari jaunekin, ni putetxeko madrea idatzi nuen, ezta? Eta iraleginak, eta zantzin kentzeko hori, eta nire zaino, ez nola kenduko. Bera arrazoi izan, baina hori jendik etzakik zer dan, etzakian nun, bueno, hola ikixingoik zer dan, putetxeko madrea ikusten, eta batuni idatziko jat, putetxeko madrea, horrexe batuni idatziko jat, hartara, eta hiri arrazoi materenan, bueno, batun txartatze txia, eta autorite bestie, eta bueno, ezagun egin ditu, eta jendik isiteik, eta porta azkenean, eta putetxeko madrea. Gero kontura entxan, amendik anparez, atezala, da beleitzan, da bergaraldin, da elgetan, da zean, da besti. Orduan, bueno, zugin dut galderi dantzuna, baztarrexa, nire zaterabitzen edo esaten, hemen bai da menez, da nik utxugara ikustetena, ogaitzetena, osumatzetena hori da. Gauze zeatan personaletan eo, jotzala herriko euskera eta gauze ofizialetako, zeatako, bature, eta... Bueno, eta erdera ere bai, claro. Gauze asko tartan arrazionatiat. Bai, pequeño betetzula jendia, erderazko gauze dotorik eta potolu izatie, euskera batun izati baino, hori arilegaladek eta hortan arrazoi matiat, erabat, badaulako erderien, olako sakralizazio bat, eta ondigene, dakoela prestigilue euskara batuk nanti, erdal batuk kristona. Eta gauze, hola, importantik, eta batiz bat, norberi gure importantzi zemara jorin, gauze horiek erdera ezadila. Gaina zaukat azpaldien teori bat, teori biologiko bat,
Eta hori edade kontu bat ere badala. Jendiek erderako jora egan duena, irutze zite daukela, 35-40 60 bitartien. Zeatik, irutze zitek, claro, umi euskara zinbertzikoek, eta zarra ere bai, zarra euskara zinbertzikoek, eta umi euskara zinbertzikoek. Horru, ni edade hortan jatzeo garbi, zehose izena izen mundu hontan, zehozetan triunfoetan, zehozetan frakasagoa nahizen, gizajoa nahizen, ez jakin ba nahizen, lardoa nahizen, ozer nahizen. Orduan, tartin ni demostra horrezako bat erderaz, potolo batzuk izan ez, ni ez nahizela, baketela ni oso erdera esaten. Eta ni uzat hori gertatzala edade kritiko bat, pertsonin edade kritiko batan, eta dala, 35-40 hasi, 60 urte bitartien. Ni usteat, oin eskutien inberdan, zer esan berko nuke, baina eskuerin kale neurketa hortan, ni usteat, kale erabilera, etxe erabilera egitzen, oingoz neurtzik, baina kale erabilera hori interesantitzen dugu, etxe erabilera eta kale erabilera arteko hori. Hor artengo loa baju nahi dutxeztek, eta moz berrogetik gero irabitarten hitu nengo dudipe, hori teologi nire teori biologikoa. Ez gero ez dago aipatu, eskola. Igual plantatu daiteke eskolari gabeko gizartera, baina bengoz eskolak badauzka dago. Eta gurasoak garenak eskolara eramaten dugu umea. Orduan, ez dakit hemen nola egiten diren gauzak, baina ni uste eskolan zilegi izan daiteke, pentsatzen ez dutela hasiko andereñoak eta maisuak askoitiarrez hitz egiten debekatzen, baina batua eskolarako behar bat badala, ez esaten dena batuan egin behar danik, baina, kanpotik etorriko dira irakasleak, materiala ere kanpotik etorriko da, batua beharrezkoa da, berriro esan dut, erderak hartu ez dezan espazio hori. Batua nahi eta nahi eskoa irutzen gaurrengo gizartean, nahi badugu bintzat, euskerak Lizarrik esan zuen zela, nora nahikoa izan da dila eta atera dila etxeko girotik eta kale tabernazuloko girotik eta izan da dila kulturako hizkuntza bat eta hizkuntza zibil bat eta hizkuntza bat kalean dagoena ez. Nik gero hor, nire kezka ikusi nunean, sumatu nunean, eta ni baino lehen ustetan eta Elisabete Perez Kasteluk idatzi zuela. Nolaiteko kezka sortze zidan ikustea gero eta gehiago karteletan eta bar, herri euskeraren presentziari batez ere gazteek egindako gauzetan eta bar. Eta argi dago, logikoa dela gazteak transgresio nahi horrekin eta, eskolatik eta komunikabide ofizialetatik eta baten zaioen ereduari kontra egin nahian, herri euskerara biltzea eta, nahi hori etzait gaizki iruditzen, ez? Nire kezka da, horren atzean batzutan esote dagoen batuaren kontrako jarrera bat, eta askotan ezjakintasun bat, ez. Ezjakintasuna, zeren ez da lortu alfabetizazio, ez dakit, oso baikor bat, ez. Hau da, gure adineko jende, ikastolan ikasitako jende askok ere, zalantza asko ditu euskaraz batuan idazterakoan, errezago irakurtzen du gaztelaniaz, egunkari egunerako prentsa gaztelaniaz letzen du. Orduan, arazoa hori da, ez? Orduan, askotan batuaren kontrako hori errazkeria bat ere bada, ez? Nik zalantza horiekin da ibili baino nahiago dut, arrizkerara joko dut, euskera zeiten dutenean, eta behar dutenean erderara joko dut, eta ez. Orduan, pixka nik artikulu hori edo blogeko hori egin duenean kezka hori izan. Batuari ematen zaion fama hori ortopediko, faltsu, intelektual, artifizial, eta bar hori. Batua niretzako ez da ez artifiziala, berez, ez da ez artifiziala, ez intelektuala, ez labanak bezala da. Erabila daiteke modu batean, edo beste, erabila daiteke persona bat hiltzeko eta erabila daiteke kalabazinak mozteko. Eta batua ere izan daiteke oso tresna egokia euskaldunen arteko elkar ulertzerako eta euskaldunen arteko kulturarako eta harreman kulturaletarako, herri barruan eta herrien artean. Eta pena ematen ditu, kezka ematen ditu ikustea
gazteen artean fama txarra ukitzea batuak, ez? Eta, bueno, ulertzen dut hori, ez? Nik arrazoi ematen dut Iñakiri, Euskaltzaindiak hartu duen bidea eta segurazko komunikabide, euskarazko komunikabidea eskokatzen duten bidea ez da egokiena batua herri hizkera bat izateko. Hau da, batuare izan daiteke herri hizkera, hori da azkenean planteamentua, ez? Eta segurazko ez da ezkera hori lortzen ari, eta segurazko Euskaltzaindiak ez dute horretzen, ez du, Iñaki komentatu dituen pasu horiekin ez du laguntzen hori, baina uste lortu beharko genukena da batua beste herri hizkera bat izatea, eta ez herri hizkeren kontra dauen hizkera artifizial bat. Eta nik uste dut posible dela, edo posible izango litzatekeela, baina, bueno, segurazko gizartea daraman bidea ez dela hori, ez. Eta orduan, nik somatzen dut hori, ez, batuaren kontrako, are berriara lanera etorriko kasetarien artean ere batzutan somatzen da hori, ez. Lanerako hizkuntza igual batua da, baina gero, bueno, ez dakit, ez, batuan eroso ez sentitze hori genitu beharko genuke, eta ez dakit nola, baina nik ondoratzen dut, batua beharrezkoa dela, eta batua bera mimatu behar dugula, eta batez ere batuari fama txarra kendu behar dugula, eta horretarako onena da guk geu batua beraztea, eta herri hizkera erabiltzea horretarako. Hau ditu da pixka sermoi moduan, baina nikola sentitzen dut, eta sentitzen dut, esperientziatik, sentitzen dutelako batua badala, nik nire semeari emango didan hizkuntza, porque nik ez diote, bueno, eskapatuko zaizita askoitiarkeriak, baina nik batuan hitz egiten diot, ustez semeari. Bere inguruan batuan hasiko da, eta nik nahi dut batu hori, hizkuntza natural bat izatea, herri hizkera bat izatea. Gero, herri batzuk, eskoitia bezala, Martutenek ez du gordeko herri hizkera, edo Donostik orokorrean. Bueno, igual koiskeroak bai, ez dakit. Gero beste herri batzuk bere herri hizkera daukatela, eta karteletan hori erabiltzen dutela, eta eguneroko txikiteoan, eta etxean, eta herri aldizkarietan ere egiten dituztela horrelako artikulak, bueno, bai, baina batua ere bada herri hizkera bat. Eta toki gutxitan bada ere bada, eta hori indartu behar dela uste dut. Dala esan dut ez dela, baina ez zait inporta. Batuan ari naiz. Matematek, galderan bat. Mira, oso, Jolisekin, ni euskarako irakasle bezala, uste ikusten denez gaztie, ni DRH-ko lehenengo zikloan egiten duena, eta ikusten, hiztegia dakarte hiztegi bat, bildortzeko hor dien. Geuta, elegiu dute, gozo da, asko jarrez, baina, elegiu, ikasi berko dute, jantzian nola esan hori, jantzian, batuan, ez? Orduan, etxake bati inporta, adinean ez da, amai dute, ez? Baina, ez diote garrantzirik ematen, da igual badakite forma bat gazteleraz aditzarena, eta hori izakit euskeraz, eta hori ikasi behar deu, eta hori badakizu gazteleraz, eta aldi bere jakin duzte euskeraz, ezin du hartu leuko hori dakari gaztelerak. Ni horre pixke zutuikien hau baitere bizi detelako hori, egunerako nire lanean, ez? Baina, irakurtzeko zaletasuna noski, askoz gehiago daukate adin hortane gazteleraz. Zeratik, errexo irakurtzen dure, eta bai telebistan, bai jokuetan, guztieta zartzaile gaztelera. Eta iztegia daukate asko zaberatzeko gazteleraz, euskeraz. Eta orduan egiten zaile ikasen behar dutelako dutenko, eta gero erabili. Gazteleraz bakarrik entzunari zartze zaile. Eta esforzo bat suposatzeu, orduan esforzo hori ez duten egitea. Aurra bezala, helduak eta ostintzeko guztia. Nire abiz, nire anaia, nire gazteo da, baina ez da, alfabetatu. Eta euskaren batuaren kontrakoa bezala da, hauxe, esforzo suposatzen hori ikastea da erabiltzea. Orduan egiten du, pixka bat, herri hizkera bakarrik. Baina hori askoitia pasatzen da, eguneko, eta ez ematen. Nire ziarra duz nago, polizek. Rosario? Ni haus nagoenetik esaten duen euskera bizie herri hizkera dela, guri hori. Pasatzen dena da, zenbat herri die euskeraz bizi dira. Eta, euskera batuik gabe, nolabetiko hurbiltzen bat gabe, etorkizunik gabe euskera.
Galdera da netzat, euskera bat ez baleo, egon izan ez balitz, oin arte ere, claro, transgresio bezala euskalkitan egitea. Nahi iruditzen zait hori, erabateko transgresioa, baina eraginkortasunik gabeko transgresioa. Benetako transgresioa euskera batu da. Eraginkorra. Eta euskaltzaindiak hartu ditun edo barrutik ezagutzen dezulako, nik ez da barrutik ezagutzen, da ez da uste hori. Iruditzen zait, antzeko gauzak eukiko ituztela erazinak abenia. Erderarena, frantzesarena, klar. Orduan, euskera batuari bidura galdu bertzaiola eta ezakit, hain zuzen eta hain zein goizpaga ere, euskera batua. Euskera galdera da, ez page, egin izan ez page. Ez da gaitik hori. Ez palitze pasabazan da ze bide hartuko zuen munduk. Euskara batu gabe, nire nahi zai euskara batu, ezaten euskara batu karamen. Aldez aurretik emateola jarrera batzu daudela jakineko, eta horren batek alde batean beru tire, eta nahi tokatzaten papela da beste aldea tire itie. Bai. Nahi tokatzat alde batea tire itie. Eta orduan hortan egenez, claro. Hemen ja guionistiek jarritu genin zea batzuk eta nahi papel hori tokatzat. Bai. Claro, irakaskuntzan da zabiltzetenok eta bai, claro, jode batu gabe, bai, dana erderi jango luke, bai, segurazko bai, eta nik praktikatzet euskara batu, eta nik zehatzet eta idazten nun, idaztet, itzeiten nun, da toki nazionaletan, oen kontrako ez tarrixe izeneko matai gurratien itzeite eta ez bat itzeiten. Bueno, erderien presentzile da ondela oso ondo joa, ez da konparatziken, zehatik eta bizimodu aldain dalako. A ber, gaur egunin euskaraz hitzeiten toki batin, hizkuntzi baldin hemendik hartetzen eta hemen sartzen, baite errezilene eta baite zeane, bizimoduen aldaketik izan, eben dela 30 urte jendik alin gehiago bizi izan, etzan pantali bideo etzan egin beste bizi. Orduan, kalin euskaraz hitzeiten, euskaraz hitzeiten gehiena. Gaur egunin, ego zein tokiten, baina baite goizuetan, baite zeane, hemendik gaitzena gehiena, baina uneko 80 gora erderi da, zeatik bizimodu aldain dalako, kalin ez dalako bizimoduik azte barrun, eta dala pantalia. Orduan, jendi bizi da, eta zenbatak gaztio gehiago, pantalia bire eta pantailatik sartzezakona haitzen. Orduan, uneko 80 hemendik sartzen erderi da, baina baite herrik euskaldunen hori kriston aldaketi da. Eta presentzile eta zeana da, asko zonden jau eta ez prentza eta liburu, ez. Da, bizimodun aldaketia eta hemendik sartzena uneko 80 gora erderata. Baina, egozin bastarretan, hori da problemia, hori karga hori. Hori hola da, horregi nolait ezago kontra, ez dakit batu balio, bai, igual batu indertzire, bai, ez dago izki, izkerik matea batu indertzire, ni ez da horren kontra. Baina, gero, jendi dago, eta nahi nuke platerea, jendi borondati dago. Ni uste, benetan ezatetu jendik egin ez diola importa. Batez. Hori lehenengo puntu. Jendi ez diola importa, euskeri ordera gehiago, euskera gehiago gutxillo. Jendi ez diola benetan importa, eta nik importa ez diola batien izin diot ezer esan. Izin diot ezer esan, ez baldin importa, eta jendik egin ez dago importa. Importa ezagona da erdera batu potolo hori, eta castellano inglesa ondo zehatzien, egiten bat hori da kezka importantina. Jende egiten uste ez diola importa. Erretik garrera aldi daude, baina ez diola importa. Eta problemi da, nik importa ez diola etzakon bati, ez diola ezer esan, zezan barri dut. Ez ez sinisten nik, ez pau bizi, ez pau sentitzen da, oso gusta bizi baldin hori, txaso hortan, zaparra o jasa horren azpiten, hori niz, ni bestera aldea sentitzen dut duzu, baina, bueno, hola espaldima eta jende espaldima importa, ez que sendio dezer esan, horren azpitik zezan bari jot, herri bat gara eta hola gozik, ez que, ez bari jo. Gaina ez nik ez dio ezer esaten gozu horiek, ez dakit zer, eta gaira, eta ez dakit mugu gaitu, eta gure aurrekuk, ez zartako bari jo, ez zero. Eta nik ez dian, inoiz ezer esan hori, garbi latzen edet. Ba, hola,
hizkuntzat galtzen, eskasten, zehatzen nahi danien, historiozun, egon bi jarrera, bat inporta joana, eta peni mate joana, eta beste batzuk, ni uste kitienak, bat ez dioen inporta. Ez dioen inporta, eta hori kontau gara dago, jende egiten ez dioen inporta. Eta gero eskutien ez diten, ez dut nahi, ja, sumarra. 0,02. Orduan da, hori da egoeri, eta nik ez nioen esan tipo bat, ez, euskeraz inporta, eta gaina batu, eta gaina errizkeri, eta gaina ez, eta gaina ezkeritu, eta ideurrikuk, eta neolitikuk, atorkizune, nazi, ez? Hori da hor da bazen ikoten. Beste galdera bat? Ez nik, pixkatik, horretxea, oskura idatzizia. Eta ni, ez lagatu indizi, eta bizi horretetan amenetzen, non esko esinzitzea. Eta niz, ja, zein zelan azukar zidaztu denen hausia. Arkiz esan dek eta arkiz ezela, anatxauan nora ezten den. Ez? Eta hori ezela da, zehazkaz horretan. Nuztat, idatzizen da osuka berizilako. Eta ero, eta gainak, seguro la egari honetan, nik egin irabera programazioa. Hain dugu edetzea estintzio. Eta bestiz, bixi gatutu nahi kornizueke, eta osuko idatzizen da diferentioan adibidez. Kontra goztariak zen egitako, zeina. Zen nolako euskera adiezetere batien alkainek eta hauek eraman duten bidea hauez, Baselmanken ondoren etorri diren hau guztiak. Oso ondo igualez, oso naturala, oso herri izkera, baina, claro, gozako bat entzako oso ondo. Baina, berako bat, edo nintzatzatiat zerritako batek, ez esateatik egin, mauleko baten horretako duzu ganak, ez? Zer eduke olako kasutan ere bai. Eta nire pixkatiki esperientzia behar zaukat, egunkarien dagoa, eta irakaskuntza munduaz esan ziren, eta gero egin bat esatorek, bai utzizaila da, eraka izugarri bat, eta nire ikasleak eta dauzkaten da, Atxatorei egin, postiko pasari. Nik alkainen kontu horrekin da, nik uste dut alkainek eta egiten dutela ondo dagoela, eta, hori egin behar dala, ez, eta igual hori ere, nire bintzat hasieran gustura ikusten nien, gero igual, azkar hori nahi pixka, baina beste humorea ez dula sinisten STB-ek edo Jaurlaritzak, ez da sinisten beste humore, euskarazko humore bestelako batuan egindako edo hain, ez dakit hain, nola esan, Fernández Soria edo hain, ez dakit, hain paletismoan hain beste oinarritu gabeko humore bate, euskarazko humore bat ez da landu behar adina, ez. Eta gero ni orain gero eta kontzienteago izaten ari nahiz, bikoizleak eta atera dira esaten, nola bikoizketa pikutara doan, ETB-ren aldetik eta ez dagoelako inolako asmorik. Eta hor behi iruditzen zait, arrazoia daukatela bikoizleek, eta hor sekulako utsunea dagoela, ez? Pelikulak asko jota ikusten ditugu azpititulatuta euskeraz, baina egia da, igual hasieran egon zala saio bat, eta hasieran igual parra egiten genuen, tipikoa, bakeroak eta india ez dakit nolako euskeran kosta egiten da, baina nik uste dut horrek denborarekin emango zuela, eta justu egin da kontrakoa, ez egin da atzera egin, eta joda euskarazko humora egitera oinarrizko kontuetara, lehenengo ateratzen dena egitera, ez? Elaboraziorik gabe edo ohiturarik sortu gabe edo beste pausorik eman gabe, ez? Oinarrizko natarrazena zela, alkain soltatu eta olasagaztiren egiten jarri. Oso paregarria da, eta pare egin egiten denik olasagazti pera ikusten detenean, eta ikusten dudanean, ze antzekoak diren edo, ze humoretsua da ikustea bera ere olasagazti, oso ondo. Baina humore elaboratu bat, humore landu bat, ez da egiten horren aldeko apusturik, ez. Eta bikoizketan ere, sekulako, ni orain konturatzen ari naiz igual horretaz, ez, bikoizketaren garrantzia eta justu kontrako egiten da, ez. Horko albiz, humore kontortan, nik ikaslekin komentazkaren hori, humorea gaztelaniaz dago humore mota asko.
egoera asko, registro askotan umorea aian zaie. Eta orduan euskarako umorea izan beharko luke herri hizkuntzan, errazilgo ateraldiak, horrako zerbait, jada, nunbaitetik ateratako eredu bat beste dakarrik, eta orduan ez daukat ez dikin kompetitzeik, ez da hor. Baina nik uste badaudela aktoreak, badaudela guionistak, kapazak direnak umore hori lantzeko. Problema da ez zaila aukerarik ematen. Hain gutxi die, ez da ereduik. Eta erderaz egiten den umorea euskeraz ere egin, batuan ere egin daitekeela. Problema da, ez bada sinisten eta zuzenea jotzen bada. Horrek eskatuko luke denbora bat, ETV-ek egotea hor, egotea frankintza bat, jarriko ditugu aktore hauek, jarriko ditugu zuzendari hauek lanean, eta denbora bat beharko genuke guk ere horrekin lasaiparra egiten ikasteko. Baina denbora hori hartzen ez bada, ez dugu egingo, eta geldituko geha oso umore oinarrizkoa. Txistean nahi duzte kontatzen gazteleraz, euskeraz ez? Ez daukat errazik euskeraz? Hori pasatza? Kontako da txiste bat eta bai kontago, euskaraz kontago aldeet eta aizak, klasin, euskaraz kontago da. Ez daki kontatzen ondo euskaraz? Ohitura falta da. Insulingo aldeet, eta errazik ez dauket, ez da? Errazik ez dauket. Iloak ezatezin, hor bada Gurrutxaga publizti izendatu duen. Eta Euskal Telebistan programera dena. Gurrutxaga hori bai. Haure da monologizia. Eta monologo bat ikusten izentzila. Eta zan egin da, nola ditzen euskaraz o erderaz? Erderaz. Euskaraz bakideak, bakideak izela. Eta zer da, ez que erderaz naturalago hobeto gelditzea. Eta hori nerioa euskaraz hobeto erderaz baino. Erderaz baki baina, euskotiara da txoko intzit, da. Ohitura falta da. Ez que erderaz hobeto gelditzea. Ez da erderaz berez hobeto gelditzen da. Ez gaudelako ohituta, horako gauzak euskaraz pasatzen. Ez gaudelako ohituta, errezildarkeria bat ez dan gauza bat buruz parra egiten euskaraz. Kostatu egiten zer. Bueno, nik keria hori behitzen duten probitzien bilotzeko unibertsitat dela. Askoitiarkeria zen da, eta oina errezildarkeria, joder. Zazati den horiek keria edien. Errezildarrak baitatzen jama diak. Bai, bueno. Gehiegi baitatzen. Bai, ni errezildarren ondorengunak eta... Zer da more elaboratua? More galderia, eski zer da more elaboratu eskiztiat ulertzen, eskiztiat makina dureiten zigizen lehiken more elaboratua. Humorezko telesail bat. Humorezko telesail bat zer da? Lau personak kamara baten aurrean jartzea. Humorezko telesail bat da, guionista batzuk, aktore batzuk, atrentzo batzuk, lan bat. Bai, bueno. Lan bat daula zan edek. Bueno, ni ez zega zer erantzun, zer telebizio egitea ez dut ikusten, telebizioek ez dut ikusten, ez zerran berri mundu hori. Baina bai, iruditzatela humori batun, ez. Gure zerarako ez. Ez egiten, ez di funtzionatzen. Ez di funtzionatzen. Castellanos ez atentzau, More artea handi bat, jaso hori telebizio guztien hon garaien, guan, señorito eta andaluzkez guan, eta txegia ze, eta beste bat guan saben akal que diu. Eta ere grazile zegoen erdile saben akal que diu esatezulako, eta katalana zalako, eta katalan kutsu matezio da, eta beste andaluz kutsu matezio joan, eta txegia du more aseptikoik egon lehiken, eta txegia, New Yorkeko poliziak pelikulatan irlandez azentu gintzit, bendia bedanak, eta esaten benitxoa gauzetan irlandez azentu gin, porque bestela ez di funtzionatzen, da... Ez da gain gauzie, hain automatiko batu funtzionen berdi, joder, begor ez di funtzionatzen. Ez dula funtzionatzen. Gauza da, aita hiltziek, aitarik. Badukekelako, eta besta beharek aitarik ez izatea. Eta guk aitarik izatea. Guk etxeukagu batu bat, haren kontra egiteko, ez da holako bizi batu bat, ez da holako... Bai. Transgresioa bai, New Yorkeko humorea, transgresioa egiten da rizkera bai, baina bada holako estatu batu bat. Baina zer da, inglesa zer da? Inglesa galgar ez di ulertzen da.
Baina ni inglesak ni biziten etxo New Yorkeko batekin, irlandez batekin. Ez ziren elkar ulertzen. Azte ziren irlandezak izketan New Yorkeko zuen enteratzen, ez ziren ulertzen. Eta ez ziren anglosajoi mundureko baldion umore bat, baina nola dago, ez que existitzen horrek. Liburutan, igual, bai, telebistan eta gratian ja netxo gain seguru, Enetxo gain seguru. Enetxo gain seguru ulertze benik, eta klabe guztiek ulertzen. Gu, ze ulertzen da. Inglesa dekin jende. Joder, unai garea. Eta dek euskeri bezalaxe, Dek euskeri bezalaxe. Ni Liverpooleko tipo bat egiten nitxoan izketan, eta 5 minutu ezagerako, 2 minutu honetxean pentzen ez arabeza izala. Ego zantzik gabe, ez que Liverpooleko la hostia, ez que ez ezarren teitzen. Bueno, baina Beatleseko egite txabe, kursillo egite txabe, ahoskatzeko. Hemen andaluzek, poperuek, ez edanak ahoskatzeko kursillo egite duen bezala. Los Planetasek, hazioan kantun, ez edanak ahoskatzen, itzen ez diola egiten. Eta gero demostra benin guaile dila eta homologautuek dila, orduan azk bueltatzen ditu eta ja, azte ditu berriz ezi jaten. Nahiko nik ikizatekan mundu zera hori, nun batu zera umore horrek funtzionatzen, baina nik benetan, zenditzea, baina irutxestek ez zula funtzionatzen. Umorearen ajarriak, adibidez, idatzi xin bazolka hau, denok idazteko modun da, denok elkar horretzeko moduko, hauztuan, nik askoki zen, askoki zen, hor kontu edek, ipasatzea izean nien, adibidez, eta ere esatea, eta, bueno, ere, telebista nazional bezala hartu nahi baldin badu. Liverpooleko eruskiztu dela, igual, etzakean, inglesa etzakean, eta orduan elkar horretzen duten Liverpooleko eta Londres, etzakean, arrastu egin. Baina BBC nintzaukin, nire bakana zoi. Eta humori egin behar. Eta humori hona. Orduan, ni hori horiek esatetena, ez zen... Bai, igual posible, igual lehen diskuraten etxo eta bai posible. Igual menatxio, lehen etxokean bezan ez Hauskoan etzakeat, egun daiteke no... Baski, adibidi jarridek, hain zuzen inglesez, ze hori BBC English esatezikok. Zerbait baldin ado batuan zegoen hori dek BBC English. Dek telebistako inglesa. Eta igual posible dek, da ni diskuraten etxok eta kristol humoriste gertatzea behar batu niten da. Nahi honikik, benetan, agura barida diotik da batu nahi bai, baina etzeka zeratik gen, jode. Baina, bueno, nigo paizu. Bai. Etzekiat, hori atzekiat, zematu lertzen. Bueno, nik adibidez, nik castellanos bazakiat, nik ez nagoia pelikula argentinik usta juten. Eta, benetan, beste txiste bat, harri, nik izteatu lertzen, Eta jende asko gertatzio, ni ikusten etxo pelikula bat eta biste bagarrik ulertzen ean, benetan. Eta nik izan, hau zati izazu titulatzen, hau zati ulertu itala, pan, girotuteko zebat, eta jende asko ipatzen, nire pelikula argentinek ez ikusti, ez tek ulertzen, ez dik funtzionatzen, ez dik ulertzen. Baina Argentinon liburu... Argentinon liburu bai, baina pijama eta hori idaztetxa, betire, eta aditzen, ez zego adiz batuik. Ipaki, argentinuak ez dela adiz batuik erabiltzen, katinazko batuik zera, eta ze ikusik. Adiz batuik ez dira erabiltzen da, hemen, batun euskara batun garaien adiz batua la hostia guan. Bueno, argentinu ez dira aduz batuik erabiltzen. Adibidez. Atzegolako batasun sakraoik ez da castellanoz. Tartin itxaso ondio zeok eta bar, bale. Baina adiz batuik ez zeok, castellanoz adiz batuik ez zeok. Baina, bueno, opaizut, eta animatzen dituzte bideoak, zeu humorezko egitea batun. Eta ni poza hartu behar, tonto hartetzen bat dimo, eta jendi gustatzen bat dimazako. Baina esatetan bezala, nahi nolatuko esaten gioi hori eta alde batean batetire, baina, bueno, bestire ikusten. Hoxe, orduterri pasareu, eskerrik asko danoi etortzatik, eskerrik asko zue bixoi, txintxo etortzatik eta hoxe, gomidaute zaudetela danok eta eskerrik asko. Euskaraz eta hortaragoa Bada garaia noiz baitezagun guda hori gale